Sorry. Nero zanak eskatua zegoen behin. Txizan hartu zuen boterea, eta dakizue, boterea hartzen denean, beti paranoiko bihurtzen dira, ez, ala omen da. Zupaz eta boterea absolutoagoa izan, orduan eta paranoikoagoa, ala omen da legea. Nero hartu zuenean, keskatuta zegoen, orduan orakuloaren gara. Hala esaten zion, orakuloa. Oran berak artean 30 bat urte zituen, gaztea. Eta orakuloak esan zion, egon zaitez lasai, zukatxak, egon zaitez lasai.
hori bai, kontuz ibili, 77 urterekin. Eta 77 urterekin, bueno. Erroma eta zituen, behin jarrita, zergatik ez, eta zenbat oturuntza, zenbat placer, zenbat lepo, eta orduan, baina, hori gertatzen ari zen egun berean. Espainia, Galo izeneko izan batek, ari zen bere armada osatzen. Niroren aurka egiteko. Galak, 77 urteko gizon zahar. Eta Neron bitartean, zebilen, nire destino, Olakulo etxion gezorretik esan. Guri pragerra, etorri zan, gestioak egin zituen, garrazute ibili zen, eskertxarreko jende hau eta abarreta bat, bueno, denok bezala, morkez. Eta alako batean lortu zuen pensio bat, pensio txikia, etzen aski, bere familia ona ekartzeko, bere amets hori betetzeko, bai, garai hartan, Bizkaiak 40 peseta, Gipuzkoak 40 peseta, Arabak 30 peseta, bueno, garai hartako guztira 22 duro, bueno, parranda batzuk egiteko, eta bere bizimodu ateratzeko, bueno, zerbait, bazen, eta bere esperantza kimatzen hasi zen, bere etorkizuna, bere iluntasun hori argi pixka barritzen hasi zen, eta idatzi zion, lagun bati, eta gainera esan zion, ez hori bakarrik, zerbait da, aurrera egiteko, ez hori bakarrik, gainera berri badaukat emateko, eta da bi alaba etortzekoak direla nirekin bizitzera, hori da nire ametsa, lehenengo pausoa hori izango da. Orduan bera, bere, esaten duen bezala, bere gloria, momento de gloria, bere loria momentua bizitzen ari da, azkenean atxedena etorriko zaio gure gizonari, gure gizona, zer egiten dugu gizona, pentsio hori kobratzera joan, 22 horiek, eta, bueno, seguru, lehenengo afari batzuk antolatu lagunekin, eta karameloak erosten zituen, eta gero, ume guztiak, ido atratzen zuten. Eta gorman bere bilitzen zen, umekin saltoka, eta karameloa botatzen da, harrapasak! Eta mo guztiak atzeki, horrika, eta bera, ume handiena, salto bat egiten, hori da, bera pozi zegoen, baina, karta hori idazten denean, goikoek, bestelako asmo batzuk zituzten, goikoek edo bekoek, berarekin. Eta bere destinoak ere oso egun zenbatuak, urriak, jakinak zituen. Karta hori idatzi, eta 3 hilabete baino lehenago, 88 egunera, gure Iparragirre hilko zen, gure Iparragirren azkena iritsi